Nahazteak, metodo zientifikoa. Metodo zientifikoa zientzialariei lan egiteko batzuei jarraitzen diete. Prozesua zorrotza eta urraz batzuei jarraitzen diete. Behatzea eta hipotesia plantatzea. Zientzialariak naturako fenomeno bati behatu eta gero fenomenoari buruzko hipotesia edo azalpen posiblea proposatzen dute. Gure hipotesia da, kola gatza eta kolor urdina nahaztean sustantzia berezia sortuko da eskuranak egiteko balio duena. Zientzialariak esperimentu egiten dute hipotesiari eskola denez jakiteko. Gertakari bat sortzen bada arazo baten aurre gaude. Arazoari galdera planteatzen ditugu eta erantzun bat eraman behar gaitu. Gure kasuan kola gatza eta kolor urdina nahaztean sustantzia berezia sortuko da. Sustantzia berezi hori sortzeko gatza kolan disolbatu egin da eta horrela sustantzia berezia eta gero kola kolor urdinarekin nahaztu da eta horrela sustantzia berezia sortu da. Horrela gelditzen da, eta egun eta gero horrela. Bai, esperimentua ondo atera da. Gatza kolan disolbatu egin da eta horrela kolari gogotasun handiagoa eman dio. Gero kolore urdinak kolorea eman dio. Eta horrela gelditu da. Hipotesia egia da, baina ez du eskulanetarako balio. Eta hau izan da gure